Gabon, Gabon. a ber, itxizak pixkat, gertu. Uh, bai, Bale, ondo entzutek, earki. Ibiligea, hori, arazotxo batzukin ibiligea, eta, bueno, a ber, espero dana ondo jutea audio aldetik. Ze moduz, Iker, zatetuk? ondo. Urduri. Urduri, zeba. Hau, Mikroa fallauko daben edo ez, edo. ni ja uste behin martxan jarri dala, imaginatzea ez dula faiako lasai motel. A ver, espero. Bueno, a ber, txateare jende pixka sartzen jutean, momentuz bi pertsona zaude beire, bueno, a ber, pixkanaga jutean jende soseatzen. Instan eo jartzine galdimak, tartetxoa dontxe hauek, martxak gaudela eta. Osea, neuk jarri diat mitiko link eta zea da hori repostea honei baldimak. Hau, jarri behar nik kamari ondo. Claro, zuek beti ikusten uste txatit dago jendik beti ikusten atxik kamara honekin, baina, claro, ikerraidek ni ikusten kamara, mugikorreko kamara puta mierda baten bitartez, orduan, más o menos hori ondo jartzen nahi nitxean. Bueno, hoxe jartzeken bitjartin da zea. Bueno, azteko esan, ointxe entzun deun, hori, 7 minutuko epe etxo, mini epe hori, dala, Ikerrek Marlow izenakin atadun, hori, mini epe bat edo. Hortik nahi degazi hitzetien, eo zer, nundik hasiko baituk. Bai, hortik. Hortik bertatik. Normalean beti galdetzea eta hasieran hori pixkat ire burua aurkezteko, ez? Nundik atorren, gitarrakin zer relazio kideken, noiztik aizen musikaria, gaur egun zertan abilen, así que ire esku. Bale, ni 11 urtekin hasi nintzen gitarra jotzen. 10 urtekin hasi nintzen jotzen bajua. Aha. Eta lagun baten aitak, ezagostan. Bajua de ikasiko doz. Hor, momentu baten audioa galdu diago, Ja, oin? Oin ondo. Bai. Hori, nemiena esaten da, hori, bajua hasi nintzala jotzen. Eta lagun baten aitak esan zaben atu gitarra. E, e, Notak leku bardinean dauz eta ikasiko abajo. Eta zintzak gitarrakin eta engantzatu nindun eta Aha. hasi nioan. Ez que, mikroa behera jute baldin zaik, audioa desente galtzei hau. Baina, Vale. hor, hemen hilagatzen maik, de puta madre entzutek, baina pixkat behero jute mazaik ja, aztek asko flutuatzen nivela, eta ja igual ez tekon entuten. Baina, bai, Vale, perfecto. esaten nahi ditzen hori, azitzala bajoakin, eta baina esan ziala lagun baten nahitak gitarrak notak leku igualien ikibala eta zea, eta hor ja gitarra pasau itzan. Hori da. Eta hortik aurrera gitarrakin. Mhm. Ja, zintzan, hori, taldiakin jotzen lagun artian, Mhm. eta hori hasi ginen hori eskolako lau lagun, eta gero hasi ginen etxipen deitzen zen talde bat lagun batzukin, hasi ginen jotzen bi aldiz, eta hor Durangaldeko herrixetan, gero duekin egon ginen, Bai. gendun gehiago, Gipuzkoatik, eta oin itxine ban indela gitxi, azteko proiektu, bueno, oin nabil Iruñan ikasten, musika, Bai. Latorixoan. Eta jazz nabil ikasten, eta, claro, Iruñatik berrizera ibiltzeko da apur bat praktiko. Así que itxine ban. Iberrizekoa izorduan izatez. Bai. Aha. Eta horrek ja zentratzen az edo nahi dut estabilizatu gehiago hemen Iruñan, así que hori kontadot Marlow proiektua ateratzia, dakaten materiala eta nabilena prestatzen ateratzeko, eta gero nahi neban bai sortu, baina filtro bari. Aha. Beti taldetan ibiltzen azenian, ondo dau eta beti guztabiat eta ingo dut, baina dau sormen kolektibo bat.
eta hori beti gustatu jata, Mhm. ja konpartitzea, baina behar neban askotan gelditzen nintzen, apurat, ostras, hau ondo dau, baina ze pasauko zan, nik prozesu da nahi baneban, eta probat nire pedrada da guztia isladatzeko proiektu bat eukingo baneuk, eta horregatik hasi nintzen Marlow hau proiektu hau. Mhm. Earki, Marlowkin hori kaleratueken lehenengo epetxo hau edo mikroabestien bilduma olako zerbait izbezela izendatuek, eta irakurri atenatik dek, ire hori nahiko gaztea itzan garaiko, bueno, zenbat urte dauzkak, atrebentziaz baek? Hogeita bost. Ados. Ados, ba, ia orain dela 10 urteko kantuak atera dituk epe hontan, ez? Bai, neukan hori, abesti hauek grauta, baina nekan pistata danak. Mhm. Pasau zan, neukala baten, disko duro baten, eta jodidu esan, eta gelitu nintzen MP3 horrekin. Bai. Eta, klaro, nik nahi nebana zan garatu gehiago eta egin abesti luziago batzuk. Gelitu zan hori solte, eta ostras, nahi neban kaleratu edo zerbait egin eurekaz, baina, klaro, ostras, nola, igual soinu banda baten moduan, edo horregon nintzen tanteatzen, eta pentsaunean. Igual aurkezpen modura izan alda EP bat, hor Mhm. laburtxo bat, eta gero segidu egiten, oin momentuan nabil sortzen edo nabil ja grauta daskate beste hiru abesti, Aha. gela beste rollo bat, en plan disco, funk, daka hau DJI hori, orkestalak, daska gitarra oso funkeruak, Mhm. daska hori sokak, orkesta bat holan sampler batzukin harrita, eta probate hori elektronikakin una zaprobatanteatzen, así que, bueno, hori Mhm. orainik prozesuan da bilen. Mez, mezkla nahiko kuriosu, ez? Gitarra funkisek, elektronikie eta gainea soka klasiko batzu sartuta, ez? Bai, ez dakit, zan, apua limitaziotik, ez, nik ez dakat bateria bat etxian, jotzeko. Orduan, ostras, honekin mikroabestien dokumentua, EP honekin Mhm. berdina pasau zen. Zesnekan bateriarik, eta hor momentuan, ostras, bateria sintetiko bat ez zitzaidan gustatzen. Eta emulazio bat zan como oso artifiziala. Mhm. Orduan, perkusioa astu neban, eta, ostras, zerekin unalnaz, zerekin implementa balduz, sokekin edo harmonia probat gehiago zabaltzen. Orduan, ikusten da probat etereoago edo atmosferikoago edo Mhm. atmosfera hori, claro, perkusioaren utzune hori sartzeko edo gehitzeko apur bat. Eta Mhm. hori, honaz garatzen, eta orain, bueno, beste gazatzukin nabil garatzen edo evoluzionatzen, da, ja, ikusiko du horrek argia aurrera. Earki. Bueno, etzekiat gitarrizketan bat edo beste ikusi izan deken, oain arte, edo bakiken pixkat nola formatua. Batzuk ikusi diatuz. Vale. Orduan, bueno, lau zatitan banatu diatela saio hau, eta lehenengo zati izatek pixkat, kompozizioei buruz, eta nahi ja hortara bertara jungo gaituk. Eta, klaro, hemen ziok, beti itxeaten galdera bat, baina, klaro, nik uste ire kasuan ja direktamente erdi erantzun dukela, ze nik normalean galdetu idiat ire taldea diktadura ala demokrazia baden, baina, klaro, ikusita talde formatu horietatik urrundu daizela, eta ja pixka eta gola hori, sortzeko edo bakarlari sortzaile moduan, imaginatzea diktaduraren aldea gola, edo... Bueno, momentuz, da nire buruko personaje guztionen artian demokrazia bat, ez?
Baina aurrera nahi dut, pero nahi nauke bai kolaborau beste artista batzukin edo lagunekin edo eta orduan bai, osea, momentuz diktadura bat, baina demokraziara zabaltzeko posibilitateak. Ados. Eta beste taldetan egon nahizenean, nola funtzionatu izan dik? Badibidez, sortze prozesuak, nahiko demokratiko izan dek, nahiko ireki izan dek, ala beti egon degor pertsona bat igual pixu gehiago eukiduna komposatzeako orduan eta hola. Egonda da netarik, baina gehien bat izen da demokratikua. Egon nintzen batu deitzen zen talde baten, zela senegales batzukin, eta zan nahiko kuriosua prozesua. Zan abeslariak zeukan nahiko argi, eta proba zan diktadura, baina gero zan oso probatzeko eta nahiko kuriosua. Zan diktadura demokratiko bat. Ados. Eta egon naizen, klaro, eske, oin, nola, galdera hauek nik txuleta bat zaugat hemen, bale? Orduan, txuleta horri behitzen zaugat, eta, klaro, normalean txuleta hauek zaudek, o txuleta hauek indezaukat gehiago taldean mugitzen den musikari batentzat. Baina, bueno, nik jungo nahu pixkatik aldiaten moduan interkalatzen, talde edo bakarlari moduan erantzuteko. Orduan, adibidez, taldean egon naizenean, eta baita bain ere, sortze prozesua nondik aztek. Harmonia batetik, letra batetik, melodia batetik. Normalian beti harmoniatik. Baina oin konservatori xoan, nabile eta kau asignatu bat dala komposizion. Eta da nahiko kuriosua hori nola abordatu leku ezberdinetatik, ez? Claro. Letra batetatik, eta sugerietzen duen, eta gero hortik musika sortu, eta gero letra nola enkajau, eta hori da nahiko kuriosua, apurat beti harmoniatik jodot, eta horra probatzen dozunean, da, egiten da apurat arrotz. Gero beste bat probatu dute melodia aldetik, eta melodiak bebai da nahiko komplexua ze. Harmonizatu aldozu nota batzuk, mila eratara. Eta orduan, beti nik uste dut gehienak edo naturala egiten dana da akorde batzuk eta etortzen ja, eta nik uste dut naturala edo errezena dala. Bai, hemen normalin egon dituken gonbidau ia gexenak eguneko porcentaje bat asmau estia dengo, baina normalin gexenak esan nahi dibe hori harmonia batetik, riff batetik, akorde batzutatik azteiela, tartin edo tartin behin, bai esan izan dikela jendik, hori igual melodia batzau bat burun eta melodia hori nahi diat jantzi eta hortik abiatuko jau kanta, baina bai, normalian harmoniatik ateratzek musika. Eta, klaro, zuek, oin bakarrik gaola imaginatzeat euk dana etxin etekela, ez? Etxin, edo, bai. Talde baten egon izenien prozesu hori nola zehain dek. Haudek, ideiak etxetik lokalea jutetuan eta lokalin danan hartin esango jau eraikitzeituan, ala gehiagoan etxetik ja idea nahiko fijo bat emateguan edo ematezian norbaitek beste musikarintzako. Bi formatara egon dira. Izan da baten hori ideia bat edo melodia edo akorde batzuk ekarri abeslariak edo ekartzen zituen, beuk jantzi. Eta gero beste forma zan jameatzia, probatzia, gitarrak edo bajistak hasi, edo bateriak, jotzen da nahiko espontaneo eta de repente abestia sortzen zen. Hori ere harra dek, abesti bat behintzat igual abesti osoa ez izan behintzat zati batzuk edo improvisatzen atatzea hori guaiziok. Bai, ni oine
tubekin egiten gendu nolan. Mhm. Abesti asko. Nahiko espontaneo, eta hori gainera da zan divertigarria. Juten zeinan lokalera, eta ez tekizen. Er, ez dia dentzuten, hor joan zaik pixkat. Vale. Hori, azten ginela jotzen, en plan, igual batek afinatzen zuen bitartian, Mhm. segidu, eta hola ni abesti bat ateratzen zan. Mhm. Eta zan divertigarria, ostras, jotzen zenuen, eta jotzen zenuen bitartian zan como, Claro, ostras, bai, zerbait egin, zerbait hau. momentuan disfrutatzekeela baita, ez? En plan de, hostia, egaituk zerro baita ateatzen. Bai. Bueno, imaginatzea orduan beti prozesua izan dela lehenengo musika eta gero letra, ez? En plan, inoiz abiatu zate letra batetik kanta bat egiteko. Ez, nik egin dut konservatoriorako egin duten lanataz aparte, ez, Mhm. apura nik uste dut, apura forzau egiten dela, edo behintzat letra moldatu egin behar dozula. Mhm. Apur bat buloa uste hori, ostras, hau egiten du behar dut X, ez dakit, 6 silaba, eta enkajatzen zaizkit, bost, edo behar ditut, 8, edo, ez da, apur bat, nola enkaja. Mm. Por cierto, eskerrik asko zitalko raidagatik, hemen beste Bermeoko tuitzlari bat egin ziguk raida. Vale? Venga, ba, galdetuko jat, bakik teoria musikala, harmonia funtzionala eta holako mobideak kontrolatzen dituk, imaginatzea kontserbatorian egon da, baietz, ez? Bai. Mhm. Ostras, oin gogoratu dut, beste konposatzeko era bat, gainera nahiko kuriosua, zala, hau abesti bat, non eukin behar da dominante bat, dominante sekundario bat, Bai, gero sustituto tritonal bat, bai. eta holako irizpide batzukin abesti bat egin. Aha. Eta esan, bale, da kasuz akordiak edo tonalidade bat, eta hor ja apuntatzen zoia nola cambio modal, da holako akorde panel bat, Mhm. eta hor jokatzen dozu, eta da beste era bat. Bai. Eta hor sortu neban tal abesti bat, beste modu batera ez nebala sortuko. Claro, nik normalian hori jotzen dut aztena jotzen akordiak, eta hori de repente zerbait interesantia sortzen da edo ikusten dut, eta beste irizpide batzukin Mhm. beste interesante batzuk, diferentiak. Bai, eske, claro, hor, esan di, aipau dituk hitz potolo batzuk, ja, en plan, dominante sekundario, sustituto tritonal, hori, ja, ditu gauza batzuk, esatekena, hostia, emateik beste paleta bat, ez? En plan, igual estek derrigorra hori jakitea kanta bat sortzeko, eta inkluso estek derrigorra teori hori jakitea nahi gabe hori erabiltzeko, azkenean, ite baldimadek 2-5-1 bat, baina ite madek 2 eta 5a behera jun beharrean semitono bat geiztek sustituto tritona lantzako, eta gero batera bukatzek, eta hori nahiko intuitibo atea aldeken gauza baek, ez? Naizta ez jakin ze egiten ari izen exactamente. Totalmente. Hmm. Eta gero bebai hori disminuido, gauzak asko funtzionatzen du belarriz gutia. Bai. Eta teoria da komplementario bat. Mhm. Gero izan aldabe bai horako txispa bat sortzeko, ostras, hau teorikoki hau egiten badut, eta hori izan aldabe bai ari bat, non gero tiratzen dozun, eta baldean beste abesti bat, edo beste zeuzen. Mhm. Eta hor, funtzioak hartuta funtzio bezala, en plan, bai pentsatzek, orain tonika funtzio batetik subdominante batea jungo nauk, eta subdominante ontatik dominante batera gero berriz tonika bueltatzeko, baina tonika lehenengo gradua jarri garen 6. azartuko eta holako mobidak pentsatu izan dituk komposatzeko orduan. Justo ine banian honek abestixak ez, baina orain
behintzen naz konstiente, eta ostras, nahi badut kolore bat edo tensiño bat edo zera, ba, igual hori, jotzen dut tonalidade ezberdinetara. Mhm. Hori ba, era hau dominantiak, ba, sartu edo olako gauzak, eta dia koloreak. Mhm. Eta da rekurso bat, ba, nola kolore ezberdinak, sentsazio ezberdinak transmititzen dituen orduan, hori jakiteak ba, laguntzen du asko gero abestixan sentsazio kolore sartu nahi dozun. Kolorik aipatuta, interkambio modalaren aipatu dek, hori interkambio modalan herramienta hori oso baliagarria baita, ez? Kolore ezberdinak bilatzeko, ez, ba, do maior baten hau, baina de repente do lidio batea juna laiz, eta holako mogidak. Hori era asko erabiltzeken gauza baek, hor interneta emateik galdu diagula pixkat, bueltatzeken. Bai, bastante. Baina Momentu bat, aprobetxatuko hau erabiltzeko momentu bat. Listo, oain bai? Bai. Vale, eske bai, emateik internet arazon bat da hola, baina ba, emateik berriz martxan gaudela. Eka, vale. Gaina, aprobetxatu diat erabiltzeko mitiko, gogoratzaiz, Los Simpsoneko technical difficulties zea hori. Tintiki, tinti, piripipi. gainera ni oinala espaldi ez dutela Simpsonak ikusten, baina lehen nintzen oso fana eta nekizan konversazio danak eta... Da, nik uste dut, Estatu Espainiarrin bizi izen gehan jendik Antena 3 oso eskure zoan, eta behintzet nik uste kanal nazkagarri horrek emandun programa honenetako izango gala, ez, de Los Simpson. Total. Hori, haigitxan, interkambio modalai buruz, eta nola erabilileikeken baseko akorde bat eukite, hori, modo ezberdinekin jolasteko. Eta gero bai erabiltzen dut asko modo baten jotzia, igual sabisto do maiorren. Bai. Baina abesti zain ren eta do maiorreko akordiak erabili hotzeko re doriko. Vale. Duan da sonoridade doriko bat. Eta da niretzat asko gustatzen zait eta erabiltzen dutena bastante. Nei hor gustatzen zitegetxie mi menor ta fa mayor eta alperregien guaiz doko tonalidein bi akorde oso akarri zartze baldi maitu frigio sonakoik bai. Bai. Earki, ba, bueno, ondo, teknika pasauko batzuk, etxakia deuke zer gexo esan nahi deken komposatzeko zea ontatik, berez, gauze asko zio gezati, ez? Baina ez dara ez diau jendie zea aspertuko gure dominante, sekundario eta tritonalagin. No. Orduan, bueno, baukak teknika rutina bat? Teknika, bai, saatzen az, irakurtzen, lektura lantzen egunero. Beti ez dut egiten, baina isa egunero. Egunero ez bada lau aldiz, egunian lau aldiz. Ostia. Eta, bai. Eta gero, jotzen dut berotzeko. Bai, zitalko esateik Iker jarri mikro hauai oso hurbil bestela etzaizu entzuten. Vale. Oain hor asko entzun diago, baina bai, eske normala baina jutea izpixkat geizten da, orduan iriste momentu bat ez tekela... Pisau egiten da, orduan. Ondozio. Bai, hori, teknika rutinakin, hori, eta gero berotzeko edo melodia bat, transkripzio bat,
jotzen dut, eta gero jazten naz, rutina edo ikasten, bihar badote abesti bat ikasi, lehenengo buruz. Parrilla danak ikasi buruz, akorde parrilla, eta gero ja arpegixuak, eta gero ja joan eskalak sartzen, eta hori konservatoriorako jaseko estandarrak, sobre todo. Ni jaseko estandarratu da ja buruk zea jesik, hain hauge azkeneko hilabetetan All of Me eta All the Things You Are bueltak eman, tio. Baina eharra zanaiat, emateik beste herramienta batzuk akorde baten gainean jotzeko, da sonoridade bat topatzeko beste zea bat emateik. Bai, total. Earki, eta, venga, nik galderak zezkea pin-pan botatzen jugo nauk. Zein dituk gehien gustatzen zaizkiken teknikak? Eta igual jauain nahiak gitarra atealek, eta pixkat... Gehien erabiltzen dutena da ligauak. Pull-off eta hammer-on. Por ejemplo... Nahiko basu entzute gitarra, moment... Igual diok pixkat. Berriz emateik internetagin arazon bat edo beste diaula. Baina bueno, lasai. Etziok, perretxai getzak hau. Da eta hau lento jotzen badot Asko gogoraraztezik horrek, de hecho, ontxe indekan likak gogoraraztezik asako, nola, tipo hau, tio, oin izan ez ditet etortzen. Dire Straitsekoa, Mark Knopfler. Mark Knopfler. Oso Mark Knopfler izan dek zea hori, teknikila hori, ez? Hori, sultan oso inen. Hori dek. Momentu baten, ingoiat, beti ez euki behar izateko mikroen gertu, itzeintzak pixkat, ganantzi filtroa sartuko jat? Yep. Vale, hor ondo, hor hobeto. Etzekit ja den mikroan gertutasunagatik, o sin más denborakin mikroan nivela pixkat geisten zikela bezala, baina, bueno, gitarrara ez guan oso altu entzuten, hasi goen jarriaten filtroakin nik uste ja hobeto entzongo ala guztia zuzenekoan. Vale, beste teknikan bat ola ipauko uke? Gehien erabiltzen dutena da hori, ligauak gero slide, ez? Hor bendimatindek, hori iztek slidea izen hor bendimatindek, Hori junaz esaten, bendinak bebai erabiltzen dutezela eta vibratuak bebai. Hori, basikamente hori, tapina apur bat. Justu hori galdetu behar nian, beste zuzeneko batzuk ikusi izan baditu, badakik dagoela hemen test bat, ditzen dela tapinaren testa. Baina baita esan behar diat, nahi badek aukera daukak tapina, rifardo bat, eo arpegio batzuk, arpegio polit bat. Así que aukeratu ze test nahi diken. Ingo dute tapinaren testa. Ai. Emaiok.
Ederki gaina bisokatan da guzti, en plan, a muerte juna izor. Emango jat aprobatu ba. Denei aprobatzen zigat, en plan, baino ondo. Arraudek beti askotan errepikatu jaten gauza da, baina ni nau oso tapinan frikia, en el sentido de, ni hori gitarra jotzen hasi ninduan nahiko berandu, 21 urtekin, eta gitarra jotzen hasi aurretik ere entzuten izkian taldeak eta hola dituan oso gitarran zentratutako taldeak, eta, claro, nik tapin bat zerruan jakin gabe, ja entzuten nianean tapina guan, en plan, ze guan, en plan, la hostia, petzatzen nian. Eta gero hori, konturatu ninduanean, teknika hori guala, horretik, friki bat nauk. Horregatik nahi nian sartu nire elkarrizketa hauetan, hori pixkat, frikismo hori, baino inungo zei gabe, ez? Tapina jotzek ondo, tapina este jotzen igualdik. Gitarra mundu oso zabalbaek, eta horregatik gero bariatu nian tapina, rifa edo arpegio bat, ez? Azkenean, 3 horietako gauza bat nik uste gitarrista batek jo aldulako. Segun ze gitarrista tipoa izen. Hori da. Gero hori, errekurso ezberdinak dira, jotzeko, hori, izan alda kantautoria bat arpegio lakin. Claro. Gitarrista bat riffsalia, edo... Etzekit, mikrobana xelebre zebilek, batzutan geistek, gertu daukegena ondo entzutek, baina geho naizta gertu kijutik volumena pixkanaka geisten bezala. Etzekia zeatik izan eiken. Baina, lasai, aurrera segituko jau, eta igualdik. Unik urrengo galdera gotako jat. Hemen galdera batzuk oso grazioso dituk. Behatz ekstra bat euki halko bauan, nun eta zergaitik? Ostia, pentsau dut, igual, eukingo neban igual atzian, raskatzeko. Bizkarrian bertan, esatek? Bai, gero askotan, dakaguz lau atzamar, ez, eta igual txikiakin ez dugu irabiltzen, ez, askotan orduan. Beste bat, jenteak esaten dago, ez, ikusten dutenian hemendik. Ikusten dut, lau behatz eukin ja, 3 irabiltzen dugu, beste bat eukitzen badugu, orduan, eskoan izango bazan, hemen. Baina, ez da git. Aherki. Venga, beste galdera bat. Baziok teknikan bat saiatu izena ikasten, jarri eizela praktikatzen eta hola, baina asko kostatu zaikena edo kostatzen zaikena? Beti kostatu jata jotzen dut pua horan eukina. Orduan hori kostatzen zait edo ez dute erabiltzen asko. Zer? Hori? Zeak, pintxa harmonikoa bezala? Hori metalian erabiltzen dana. Hori beti kostatu jata. Indotenian, nik uste dut forma bat oso arrarua dana. Behatzelo dila ipini barik, honekin egin. Kurioso hori. Eta da kuriosoa, Stratokasterakin funtzionatzen ez da, baina bestia Gibson estiloko gitarra batekin ez. Hori, igualdek mitiko zean luzeran arabera, ez? Eskalaran luzeran arabera edo. Edo, nik uste dut dela zubitxa, Stratocasterrana da planoa.
Eta Gibson estilokuak dakaz Bai. violin baten antzekua. Bai. Igual horregatik, ez dakit. Ados. Baziok zatiren bat, oin gaina kontserbatorean ahora imaginatzea bai ez, baino baziok ire taldekin jotzen egon izenean, edo oain kontserbatorean kantuak ikaste ditukenean, edo baziok zatiren bat, beti jotzen ari izenean, edo praktikatzen ari izenean, iristekela ja hola pentsatzen en plan de, zati hori zitorrek, baina preparatu behar dekela zati hori jotzeko. Bai. Adibidiren bat, a ber? Donali, hor da, jaseko abesti bat, melodia da. Emaiok, ez? Azkarra da. Hori da melodia, abestian melodia. Eta doia askoz harinau eta jo behar dutenian edo jo espaldi ez dutena jotzen, baina da apurato, Bai, siniste ja, hostia. Gaina, hori, fijatu nau, da, soka aldaketa asko, igual, soka saltoak, en plan, hago, 3., 4. da, berrepente 6. sartu gero berriz jungo naiz 3. hori, Bai. Egurra, hostia. Venga, vale, venga, ire ustez, zer dego hobea? Gitarra on bat, ampli txar batekin, ala gitarra txar bat, ampli on batekin? Igual esango neuke gitarra on bat, ampli txar batekin. Bueno, txar bat edo merke batekin. Gaur egun daude nik uste dut marka desente, soinu desentiakin. Ampli mundu nezatek. Bai, nik uste dut baiet. Eta gitarran bai, eta gero gainera gitarra da herramienta, dakasuna eskuan. Nik askotan egotenaz amplifikau barik. Gustatzen zait gitarra eukitzia resonantziakin eta sonoridade desente batekin. Eta konektatzen badut nik, por ejemplo, etxean erabiltzen dutena da ampli bat, Fender bat Mustang. Eta, bueno, sonatzen dago. Gero izan alda Squire kutre bat, pistone Marshall batekin, por ejemplo, eta sonatzen du Marshall. Baina gero, instrumentua... Filiñaz. Bai, esan, gaina, galdetzen ari ninduan momentuan petxetu da, seguru honek esatik gela gitarra hon bat, tio. Ze, dek nahiko kuriosoa hemen azkenean estilo ezberdinetako jendea pasatzek, ez? Eta pixkat rock metal munduan gehiago mogitzea gaitu genok beti zatea amplia. Rollo, ampli batekin, distorron batekin denak ondo sonatzeulako, ez? Baina, ja pixkat jazzetik edo blues, funk mundu hortan mogitzean jendeak gehiago baloratzeik gitarran behan erosotasuna eta euk atea aldioken tonua gitarrari, azkenean tonua eskudantziok, esan nahiat, evidentemente gitarran eta amplian ebazio, baina gehien bat eskutantziok tonua. Eta, pentsa, imagina hau ala erantzun gogoala. Bai, gero gitarra hori nik erabiltzen duten moduan da asko noia gitarrakin da hori edo klasian edo noian lekuan badago ampli bat. Eta nik bilatzen dutena da garbixa ampli garbi bat. Eta gero ja
nebauzikin du edo dakat distorsioa, orduan. Pedalen bat. Bai, hori da, distorsio pedalerakin. Orduan, ampli 200 euro edo 1 euroko ampli bat garbia bada, nik uste dut gitarra on bat eukin da. Sonatzen du gitarran soinua edo gitarran karakterra, nik ez dut uste galtzen da nik. Beste egundian lagun batek daka Fender Stratocaster bat del 72. Horrek pagatuko zian hori? Uste bai. Eta eron zaben sound jam session batera, eta, probatu nun da. Txabal. Eta hori, amplixa zan, hor zegoena, kube bat, Roland Kube, en plan, basikua. Bai. Eta sonatzea den gitarran soinua, en plan. Eta hori, karakterra hor da, gitarran dau. Gero bai importantia kableak. Bai. Gitarra da eskudartean dakasuna, eta horrekin gustarez basabiz, ba... Ja, pixket soinua ipau diau, eta atalau amaitzeko galdetu gehiaten azkeneko gauzaek hori, euk ze ampli erabilio idek, ze zuzenean eta jotzekenean ze eraman idek? Amplixa erabiltzen dutena da Hot Rod Deluxe, Fenderrena. Vale. Hori, balbulaskua da, ez da oso karua bez, eta soinua garbixa deko, nik topatzen dutana, así que daka niretzat hori, bueno, bonito y barato. Eta gero esan dekena, ez gero nahi badek pixkat ze guarroagoa, ja, distortzio pedala jartzeiok, ze distortzio pedal erabiltzek? Erabiltzen dut Tube Screamer bat. Bai, dakat Maxon, lehen Ibanez egiten sotzan pedalak. Ibanez Tube Screamer. Fabrikatu jazian Maxon. Maxon edo. Eta nik dakat erosinean Tube Screamer estilokua. Daka gainera modifikauta edo lan erosinean, holan satorren dendatik. Baina daka como booster de graves. Eta gero daka balance de medios olako zeuzer dakaz lau potenziometro eta switch bat. Orduan da nahiko flexiblia. Erabila dozu distorsiño potente bat moduan edo overdrive. Edo crunchago, ez? Crunchiago. Eharra. Eta rollo delay, reverb eta olako gauzak erabiliko dituk, ez? Imaginatzeiat. Bai, gustatzen zait. Orain dakatena da Balance Run bat, Earthquake Devices markakua. Vale. Delay eta reverba. Eta nahiko ambientala. Gustatzen zait. Daka gauza bat oso kuriosua, hartzen dautze zonuian topera reverba, da super atmosferiko, ambientala, en plan... Ez tia hau entzutena? Zoze ondekor? Hor bai. Aldiok igo entrada, gitarrai. Nahiko baju entzute, galbaek igo pixkat. Ze oin gaina jumon hau justu ja galdera amaitutakoan urrengo zea hasi aurretik. Aber maiok? Pixkat gehiago ere bai, Hor. Da superambientala. Ja, bai. Hori niretzat gustatzen zait, en plan, netzen da bateko nahiko... Bale, bai, soinua oso interesgarri izan dugu hori. Oin, justu bai gaitu gentzuten aurrekoan atzo zanean proban gitarran soinu zarata hori bezala. Orduan, kendu albaiok igual,
Baina, de hecho, nahi baek ez, gelditu gitarrakin eta emaio gitarrai egur pixkat, zeni zerbeza baten bilaniak, bale? Así que txata ire esku usteat. Eta, ez dut. A ver, ze? Justu nik ez dut txatik ikusten. Ba, lasai. Ez dibe ez esango. A ver. Ontxarte. Ederki, hostia, latza. De hecho, Horrakin jolasten apur bat. hori izan bernean, ez? Hor looper bat nabarmen zoala, ez? Ederki, bai, hostia. Pena, ja hau jadek oso friki jarrita, baino akordek entzutituan oso altu. Orduan, ire soloa ez zuan erabat nabarmentzen beti, baino ikusi dator lik nolaek lik espektakulo eharra mandegela. De hecho, igual, oin hainauk saiatzen hirugarren denboraldi hontan, pixkat
elkarrizketa bakotxetik edo klipen bateatzea, Instagramen, da TikToken eta hola zabaltzeko, así que segurazki hori aprobetxatuko eat, ire improvisazio hori aprobetxatuko eat, eta horrekin ningo eat promo pixkat movida honena, movida guzti honena, azkenean. Eskerrik asko. Eskerrik asko iri, tio, zea guztiatik. Venga, goazen urrengo hirugarren atalai heltzea. Eta, bueno, hau ja nahiko errasaek, hau ditugu pixkat gusto pertsonalak eta igual galdera pertsonalago batzuk, baino ja ez komposizio teknikai lotuta baizik eta orokorrean, ez adibidez, gogoratzen naiz gitarran ikasigoan lehenengo kanta zein izanuan. Igual, nik uste dut, solua behintzat, bai, nik uste dut, bai, zala, Californication, Red Hot Chili Pepperseko. Hori, lehenengo solua. Solua, eta nik uste dut abesti xabe, bai. Mhm. Edo Other Side, igual, lor parian. Vale. Venga, oin ingoiat, galderen La Santa Trinidad. Talde gogoena? Nik uste dut, beti pentsa dut ez tokatena, baina beti da Red Hot Chili Peppers talde bat, igual outenaz hilabete batzuk, urte batzuk entzun barik, eta beti bueltatzen naz. Vale. Red Hot Chili Peppers. Vale. Diska gogoena? Orain entzun dut bastante Parcelsen lehenengo diskua. Ez dizkite zautzen? Dia Australiako batzuk, oin bizi afinkauta dauz Parisen. Aha. Eta dia funken murgilduta edo estiloan hauek eta esango neuke Wolfpack, bixak dabiltzala funk gaur egun aurrera eramaten. Parcelsen lehenengo diskua oso guapo. Vale. Eta hirugarren galdera amaitzeko, kanta favoritoa? Kanta igual The Pretty Things taldean The Sun. Beti entzuten dut, espaldi entzun barik, baina entzuten dodan bakotzian da, como, temazo. Earki? 60. hamarkadako talde bat, en plan. Ados. Vale, galdera hau jende asko geztik ulertzen, askotan zer deik? Katu etorri ziteka, osea, mimo eske. Galdera hau jende asko geztik ulertzen, baina espero jatik ulertuko gela. Tonalidade gogokoena? Nik esango neuke, osea, beti jotzen dut transportera, en plan, baina gitarrian dakau errez. Bai. Jotzen badugu abeslari batekin, erreza da esatia, ostias, tono bat aurrera. Orduan, tono favoritorik irakurtzeko la menor edo do mayor, alterazio barik. Hori izan berrian. Irakurtzeko hori niretzat da favorito edo sostenido batekin sol mayor, por ejemplo, bemol batekin, Edo fa mayor, si bemolakin. Eta horrekin irakurtzeko bai, gero jotzeko ez dakat, oran, tonalidade, gero bai batzutan, segun ze abestik, igotzen badot tono bat, ostras, de repente, sarma bat daka, beste tonalidade baten baina ez da tonalidade X bat. Es que, claro, galdera hau askotan esatea tenean da, tonalidade favorita jende ez deik, txekeat, nik min afinatzeat. Zateziatek bat, behin batu eta, bueno, vale, ez hori galdetu nahi niana, baina ulertzeat min afinatzen badek ire kantu gehienak min egon goiela, ez? Eta hori, niretzat galdera honen erantzun zuzenadek la menor edo do mayor, eta kelako dena ikasten diagun basea, ez? En plan, nik izatea, re bemol 7 bat ikusten baiat porai, nik basekiat ekela bosgarren graduan sustitutu tritonal bat,
don dena errazago ikustek ez daukalako alterazioik, eta horren alterazio bat badago momentuan esatek, hau nonbait xelebretik etorri dek, eta bakik más o menos nundi dago, ez? Bai, eta gero egiten dozta graziaz dakat irakasle bat, komposiziñoko irakaslea, da nahiko zorrotza, eta, ostras, he hecho esto tal, por ejemplo en do, esa gente asko que egiten dago, por ejemplo en do, eta esaten dago, por ejemplo en do, mierda! Como, no, niretzat hori ez. Por ejemplo, en do tu puta madre, ¿eh? Has hecho en do, no por ejemplo, sino porque errexana Osa bat esplikatzeko, ez? Berak igual batzutan botatzen du, ez? En el disminuido, que acorde, o que escala entra, o zer. La jenteak esaten du askotan, por ejemplo, en do, kabratzen da, hor bat. Joder, baina eske, tío, eske doko eskala, en plan, musika zehoz atiziok ton basauta, ez? A ver, musika, entre comillas, ton basauta. Bai. Gero errezago ikusten dugu, berak esaten du pentsatzeko eta beste tono baten alterazio gehiagoken, baina soiaz pentsatzen eta apurat buruai emoten apurat buelta. Orduan berak horregaitik esaten da. Batzutan igual buelta gehiegi, ez? Bai, batzutan bai. Segun nola jartzean asuntua. Ata izak nizertzekea hori, bosgarren graduan sustituto tritonal bat, si bemolen, da, si, fa, ja loko jartzen auki. Izango guan... Si bemolen bosgarren gradua fa, baina fa horren sustituto tritonalea jun behar dekela si, ez? Sustituto tritonala izango zen tritonora dauen... Bai, oidek. Quinta disminuida edo kuarta aumentada. Izango guan mi. Mi natural. Ez que ja neure liain hau, hasi nau loko jartzen, da kekausten nik gitarra etxo batela eskutan, hain visual ikusteko, ikusi diat ze prozesu indekan, en plan, junaiz lehenengoa, ateak bosgarrengotik junaiz tritonoa, erki. Venga, guazen galderekin. Ze musikokin egingo guke ire ametxetako taldea? En plan, nahi, Dream Team bat, rollo, alineazion estrella iretzako. Dau bateria bat Omar Jakin deitzen dana, da jaserua, baina grabau dauz diskak David Bowie, uste Madonna antzako, ez nago seguro, baina en plan, musiko de sesión terrible, en plan oso ona. Gero, bajo gustabiako iatan Flea bajista ona da, obviamente, baina pertsona moduan emoten da dala un cachondo, ez? En plan, horrekin pasauko neban super ondo, seguro. Gero beste gitarrista bat asko gustatzen jatana da Nile Rodgers, da gitarrista ritmiko bat brutal, en plan funkerua, grabau dau Daft Punken Get Lucky, mitikoa. Berak produzidu dau eta grabau dauz gitarrak, baina grabau dauz bebai, mitiko Madonna, Duran, bat mitiko musiko de sesión eta produktoreak. Disko mundukua edo... Mikroa pixkaz goro, bestela etzaik ondo entzuten. Barkatu. Lasai. Musiko de sesión, en plan, mitiko, mila disko grabautakua. Horrek irurekin nengo neuke. Igual abeslari batekin... Abeslari bat, bai, ez? Abeslari bat aipatu beharkoek, ez? A ver... Aquí galditu nada zapuraten blanco. Ikaslei, en plan... Eta ido handaka hotz grabe bat. Bai, Rikasleik bazauke... Hotz, kuriosu zauek, Rikasleik. Bai, oran grabia eta... Never gonna give you up. No, so...
Venga, ze taldekin batera jotzea gustatuko zian? Ez dakit, Rollo, kartela konpartitzen, edo festival baten, edo telonero bezala, beraiek gireten horrero bezala. ez dakit, esango neuke, a ber, nahi dut esan talde bat, ja ez dutena esan, Wolfpack, bueno, lehen aipatu dut, baina Wolfpackekin jotzeko egongo zen guapo. Edo Foo Fightersekin. Foo Fightersekin ez da jenderi faltako hori, seguro. Ja. Ikusteko falta zaizun kontzertu bat? Pentsa dut askotan, Queens of the Stone Age. Vale. Ez dut ikusi, eta harakat gaua ikusteko. Bai. Erki. Ze artista berpiztu gauke? Beitu, ondela gitxi lan Taylor Hawkins. Foo Fighterseko bateri jolea. Foo bateria, bai. Izen zan como oso repentinoa da. Ja. Eta ben tipo son bat. Ja. Ados. Vale. Ametxetako gitarraik baukek? Adibidez lehen aipatu egin nire lagun horren 72ko Fender Strato hori. Bai, nik behiratuko neuke, probau, beti igual decepziona hori aldotzu, ez? Baina berrogeita margarren amarka dauko Fender bat, Stratocaster bat, edo 72 garren urteko Fender Stratocaster bat. Probatzea behintzat gustauko jatan, gero igual probatzea dut eta ez jata guztetan, baina nik entzun dut, 72 garren urteko Stratocastera da, como Stratocaster mitikuena erabili dau, Stevie Ray Vaughan, eta John Frusciantek erabiltzen da ben mitikuena. John Mayerrek bere gitarra beltza hori mitikuana da bai urte berdinukua. Como hainbeste gitarrista mitiko daka hori gitarra, hori nietzat bat esatekotan hori esango neuke. Vale, ados. Oain, bueno, naidek la resistenciako galdera oain, ala gero? Venga, oin. Vale, badakik nik ez diatela egiten la resistencia bezala, baitxik, eta nik galdetzeiat zenbat gitarra dauzkaken, eta zenbat hiru ordaindueken gitarra horietako bakoitza. Totalian dazkat 4 gitarra. Vale. Gitarra bat akustikuan izan zala nire lehengo gitarra. Ero zinean azteko, eta horrek 100 euro inguru. Hasi berrintzako gitarra bat ez, bai. Erosin eban Explorer bat, eukin eban nahiko jebisa, eta Explorer bat erosin eban, horrek 400 euro inguru. Eta gero... Epiphone. Bai, Epiphone. Epiphone korina askua egurra. Eta aldatu notzan pastillak. Gibson batzuk, Gibson 500T eta 496 oran kaineruak. Gero pasau nintzen Stratocasterra, eta hemen ni bizinaz, esan duten moduan, bizinaz Iruñan, eta Iruñan dakat bakarrik, bi gitarra dazkat, hau Stratocasterra. Fenderraek ala etziok ezer jartzen? Fender. Vale. Japonesa da. Eta gero dakat, gitarra hau ez dela oso marka ezagun bat, baina nik uste dute merezi daugula pena, Stanford deitzen da. Vale. Eta jenteak nik esango neuke probatzeko da, gitarra bat nik probatu nabean nien esan zan. Ostras, egon nintzen Gibson bat erosteko eta erosin eban hau. Bai, Bai. Eta prezio diferentziagatik, ala... Gibsona probaune bana zan Midtown. Midtown custom bat, eta saltzen zuenak zan 1.100. Eta hau kostatzen zuen berdina, 1.100. Baina, niretzat, gero beste Gibson bat,
batekin probauta ez da hainbeste alde. Eta presizioa bai, presizioan da. Eta da kanona da hau esku zein da. Da Alemaniako marka bat. Eta niretzat probau nebanean esan eban, hau da gitarra. Nintzen bilatzen Grex, Tokai, Gibsona probatzen eta honekin izan zen como gitarra. Vale, orduan, hori 1100, esan dek Explorer 200, eta Fender Stratua? 900. Ados. Nahiko sartxua edo da, 94. Egarra. Urte gehiago. Ni baino gehiago ez. Bueno. Baina hortxe. Vale. Oin ja atal hau amaitzen juteko, galdetu gizkiat, post gitarra jole gustokoenak internazionalki, eta beste post gitarra jole gustoko edo aipagarri iruditz zaizkikenak Euskal Herri mailan. Vale, hasiko naz Euskal Herri mailan. Nahi egemen zela. Euskal Herri mailan flipatzen dostan gitarrista bat, da Bulkeko Julen uste deitzen dana. Vale. Beti Asier deitzen dutza gaina uste Julen deitzen dana. Da super kreatiboa, niretzat da como, ostras, oso kreatiboa. Beste bat, Iker Lauroa esango neuke. Iker Lauroa. Bai, polifazetikoa. Bai. Gero, a ber... Beste gauza ez, baina gitar jolea, gauza. Gehiagi. Matxin, Saldias... Vale. Ola Salvadorrekin hiltzeana bai. Daka gustatzen zait. Bigatz zaizkik. Soin nadil talde bat, Zaldibarko talde bat, ez da hilen deitzen dana, oin aterako dau, atera berri dako diska. Nola? Ez da hilen? Ez da hilen, bai, da post-punk estilokua, eta gitarrista Ander. Joder, haune da eta ez da goratzen, baina daka soinu bat, en plan, garbixa, super guapo, en plan, soinu edo pedalera konfigurazio bat interesantia. Me va a matar, ikusten dutan nian, eta boskarrena, esango neuke, bebai pedalera eta soinu ingeniero bat konsilatzen dut, dana Eñaut Gaztañaga. Eñaut Gaztañaga. Eta da, oso... Es que de hecho soinu ingeniero badek, en plan, tipuak Gaztaña Estudiosetan da jende top de xente grabatu dik, ez? Bai, eta hori daka pedalera pilo bat kontrolatzen du, orduan da como soinu edo daka soinuak sortzeko, ostras, talentua. Vale, da internazionalki zein aipatuko joan? Esango neuke Jon Frusciante, Red Chili Peppersekua, Nile Rodgers, gitarraista ritmikoa lehen aipatu dutana, John Mayer gustatzen jata asko. John Mayer oso naek. De hecho, aurreko asteko gonbidatuak aipatu zian John Mayer. Hiru noia, ez? Bai. George Benson, da gitarrista bat jasekua, asko gustatzen zaituna. Eta Grant Green bai da beste gitarrista jasekua gustatzen zaitana bastante.
Earki. Bale, ba, entzun di hau zein dia nire guztuak, eta hoin guazen entzutea zein dia nire antigustoak. Oantxe bertan, emango banean aukera, mundu mailan egon den artista, talde, musika estilo oso ezabatzeko, zein aukeratuko ban, ezabatu, lan, daukak boterea, talde hori, artista hori, desagerrazteko mundutik, zein aukeratuko ban. Ez dakit. Seguru badala zerbait. Ez que, esango neuke reketoiako ez dakit bat. Baina gero juergan urtetzen az eta disfrutatze dut. Orduan, ez dakit. Nabil pentsatzen zeini dekoten mania. Eta, ja, ez da erreza. Ez dakit, bueno, beti esaten da, ez, Limp Bizkit horre new metalan dekadentzia horre, ba, daka disko, lagun batek ondela gitxi gomendago ez da disko bat. Da guapo, baina ez dakit, azkenengo urtiak, ja, como mitiko apur bat, eskasak edo hori esaten da jentiak. Bai, nik uste hor baita sartzeala beste gauza bat izan nuala pixkat, hori ez, larogeita margarren hamarkadan metalak eukizian indar hori geisten hasiuan, pureta asko zoan, etzuna onartu nahi metala, eo musika distortzionatua beste bide batzutara zabaltzen nahi iguala. De hecho, hor onuan disko bat edo kanta bat izan nuela, Anthrax, thrash metal taldeak, atazian kanta bat Public Enemy raperokin, eta Anthraxeko zaleak ituan asko horreio kamisetak erretzen eta hola, en plan traizionatu gaituzte eta bai. Eta nik uste, esan. Evoluzionau behar dago, ez? Fusionatzia daka, ataskatzen basa edo oso pureta jartzen basa, jendeak ez da entzungo 10 urtetan berdina. Claro. Igual puretak asko gustatzen baiatzu, igual bai, baina generuak bihar dau segido, evoluzionau. Bestela nire egiten da, eta jentia doia beste musika estilo batzutara. Bai. Bier dau movido, ez? Musika bizirik dago, ez? Claro. Bai, azkenin hori, nik uste jende asko amorraute daola Limp Bizkit daolako taldekin, eta Linkin Park ire heit asko eroizikoan bere garaxen, eta ez dituk txarrak, tio, Linkin Park ez grupo txar bat, baina jende asko, mitiko Nickelback egin jende asko sartu guan. Ostia, nik txikitan entzutenan bastante. Nickelback, bai. Baina nik uste azkenean dala berdina, ez? Ikusten nahi aiz, ire rollo hori hiltzen nahi dela, eta ire amorru hori bideratzek Nickelbacken kontra, iruditz zaikelako egite diketekela soft metal, eta orduan etzai gustatzen hori. Eta alde batetik ulertu aldeat, baina beste alde batetik iruditz zitekela hori, galtzaile baten pataleta bat ezela. Bai, eta bueno, gustatzen baiatzuz estilo bat edo epoka bat, da kasuz diskoak hor, ez dia... Claro. Eta gero beti bueltatzen da, ez? Beti egongo da generazio bat, derrepente atzera begiratuko da bena, eta ostras, hau guapo da, orduan modak beti bueltatzen dira, eta iguale gauzat emoten da bena hilda dagoena, iguale 10 urtetara derrepente da jaipat horren inguruan. Bai. Bueno, ja, 11 terdi dituk, eta hori amaitzen juteko, pixkat azkeneko atalan hitz egite jau, pixkat euskal musika estenai buruz, azkenean Euskal Herrian estena ezberdin asko zeudek, ez? Baina, bueno, pixkat hori, mugitu egiten estenan gauzak nola ikusi dituken,
txekiat, adibidez, zuek ikusita, galdera ondo bideratzea jaten. Euskal Herri mailan ikusita rockak eta rock radikal baskoren azken ondarroiek gaur egun arte zenbatean joko indarra izan duten, iego naizen taldetan igual justu estilo hortakoak izan da, ze mouzko harrera izan dezu, ze mouzko aukera izan dezu kontzertuak emateko eta hola. Bastante ondo, gabiz, berriz Durangaldian, Bizkaian, gaztetxe pilo bat. Orduan gaztetxetan jotzeko egoten da ondo. Bai. Gero, ja herri jotzeko ayuntamiento eta horren mobidetan jotzeko bada proa zaila hau. Bai. Baina, bueno, oza, da hor bat rodar, ez? Azten za jotzen, eta ja heltzen da momentua da gustatzen bada, deitzen dutu orduan, bastakit. Baina nik uste jotzeko bastante probabilidade, posibilidade ikusten dut. Ados. Eta, bueno, pixkat junda hemen kanalontako beste klasiko batera, ze iritzi gaztea eta horrelako irrati komertzialei buruz eta egiten duten lana edo ez lanari buruz? Ni behintzat gaztea ez dut entzuten, baina iruditzen zait izan aldala trampolin bat edo musikarientzako, en plan eskaparate bat. Eta hori importantia uste dela, baina gero zelan nahi dozun eskaparatea, zelan bilatzen dozun hori nik uste dut importantia dela, eta aukera hor dakogu, baina ez dakit aldan potentziala emoten alidan, ez? Nik ikusten dut euskal estena bat, eta gero ikusten dut gaztean estena. Eta batutan izen alda kompatiblia edo... Batutan bada kompatiblia, de hecho. Bai. Nastu egiten da, ez, por ejemplo, Hulk egon zian B aldean edo jarri dute. Bai. Eta gero daude jotzen gaztetxeetan eta espalakekin berdina pasatzen da. Baina gero badaude talde asko gazteatik ez, eta nik uste hor da beste burbuila bat gaztean ez da nahi isladatzen. Eta nigatik ondo, gaztean zuten az kontzertuetara, eta hor deskubritzen dut, eta hor gustatzen zait orduan, gaztean jartzen duten artistak ondo, eta entzuten dut, espalak asko entzuten dut, por ejemplo. Baina, gero, estena ez dago gaztean, ez? Estena da. Gaztea da, estenako Euskal Herri mailako arte bat. Ja handiago bat. Ados. Bueno, hemen txeutziko jau ondo irutzen mazaik. Perfecto. Gusto hona laiz. Bai, oso guztia. Earki, neuro bai, De hecho, banian gogu gitarrizketa baten dominante sekundario eta zer dan sekiatela erakusteko, eta ondo hori. Bukatzeko, hartuzak gitarra, eta joizak zerbait, eta nik improvisatuko ja dire gainetik. Raida prestatuko ja bitartean. Zer rollo? Nahi degena. Ni saiatuko nauk gainetik aldiaten egiten.